Naturako izaki eta landare oro, jaio, hazi, ugaldu eta hil egiten da. Eta hildakoan, desegin eta biziaren ongarri bihurtzen da. Gizakiontzat elikagaiak bizitzeko beharrezkoak diren bezala, hauen soberakinak lurrarentzat aberastasun handiko hondarrak izan daitezke, konpost bilakatuz gero. Konpostak lurra aberasteaz gain, landarei hazteko beharrezko dituen elikagaiak ematen dizkie, eta lurraren erosioa geldiarazten du. Beraz, zentzuz jokatzen duen gizarte baten egitekoa da, sortzen ditugun hondakin organiko eta janari soberakinak lurrera itzultzea. Bideo honetan azalduko dizugu kalitatezko konposta nola egiten den. Ezer baino lehen, konpostontzi bat eskuratu behar duzu. Zure herriko udaletxera jo eta argibideak emango dizkizute. Muntatzen oso errazak dira. Eskura jarri, albezain gertu, baina haizetik eta udako eguzki errainuetatik babestua. Komenigarriena zera da. Hostoak galtzen dituzten zuhaitzen azpian jartzea. Neguan eguzkiak eta udan honen itzalak temperatura mantentzen lagunduko baitigu. Lurrarekin kontaktuan egon behar da, soberan izan dezakeen hezetasuna askatzeko eta zizare eta xomorroei barrura sartzeko aukera eskaintzeko. Zenbat eta baldintza egokiagoak izan, orduan eta gehiago ugarituko dira bakterio eta onddoak gure konpostagailuan. Mikroorganismo hauen materia organikoa deskonposatuko dute, baina oxigenoa eta hezetasuna behar dute ondo ugaltzeko. Konpostontziaren azpian sare bat jartzea gomendatzen da, intsektuak sartu daitezen, baina bestelakorik ez. Konpostaren osagaiak sukalde, baratze eta lorategiko soberakenak dira. Horien artean bi material mota bereizi behar dira, material berdea edo koloretsua eta material marroia edo egituratzailea. Material berdeak edo koloretsuak. Multzo honetan sartzen dira sukaldeko hondakin organiko guztiak, bai landare eta bai animali jatorrikoak, kafe hondarrak, lore eta inausketa txikiak, landare kimuak, baratzeko belar txarrak eta belar moztu berria. Belarra, hobe konpostontzian pilatu eta zimeldutakoan egituratzailearekin nahastua erabiltzea. Material marroiak edo egituratzaileak. Baratze zaintzan edo basogintzan sortzen diren inausketa kimuek osatzen dute batik bat, eta ondo egindako konpostaren gakoa da. Lastoa, orbela, belar ondu edo zimeldua, sukaldeko paperezko zapiak, edota fritu lehorren azalak. Naiz eta hauek ezin diren bakarka erabili, ez baitute nahikoa egitura ematen. Konpostontzian bi multzo hauetako materialak ondo nahastu behar dira. Bakarrik sukaldeko hondakinak botatzen baditugu, trinkotu egingo dira, barrura ez da airerik sartuko eta ustelduko dira, usain txarra sortuz. Sukaldeko hondakinak material marroiarekin nahasten baditugu ordea, airea barruraino sartuko da eta behar bezalako konposta lortuko dugu. Ez dira bota behar, hautsa eta garbiketa hondarrak, zur tratatuen errautsak, zur garbiaren errautsak ere ez da komeni konpostagailura botatzea. Tinta duen paper eta kartoiak eta zakurren edo katuen kakak. Konposta lantzeko tresnak. Ontzi bat, pala, sardea, lorategiko guraizeak, ureztontzia, galbaea eta eskularruak. Hasieran, konpostontziaren oinarrian, material marroia edo egituratzailearekin 10-15 zentimetroko geruza egingo dugu, ongi aireztatuko dela ziurtatu eta sortu daitekeen gehiegizko hezetasuna xurgatzeko. Egituratzailea oso lehorra balego, pixka bat ureztatuko genuke. Ondoren, sukaldeko hondakinak edo material berdea botatzen hasiko gara.
hondakin organikoak botatzen ditugun bakoitzean, azpiko egituratzailearekin edo aurretik dagoen beste materialarekin nahastu behar da. Botatako material berdea azpiko materialarekin nahastu ondoren, material egituratzailearekin estali behar da. Etxeko konpostagailuan oso erraza da lau pauso hauek ondo egitea, norberak kontrolatzen baitu prozesu osoa. Auzo konposta egiten denean aldiz, jende gehiagok parte hartzen duenez, prozesua ondo egiteko arduradun bat egotea komeni da. Sukaldeko hondakinak botatzen diren aldiro, ez da beharrezkoa konpostontzi guztia nahastea. Nahikoa da guk bota duguna azpiko materialarekin nahastea eta mugitutako materiala egituratzailearekin estaltzea. Hala ere, komenigarria da arduradunak, astean behin gutxienez, kaineko 10-15 zentimetroko geruza nahastea eta egituratzailearekin ondo estaltzea. Kalitatezko egituratzailea material bakar batekin edo material batzuen nahasketarekin lortu daiteke. Autokonpostan bi dimentsioko egituratzailea nahikoa izan liteke, horbela lastoarekin edo tapelar zimelarekin nahastuaz adibidez. Auzo konpostan ordea 3 dimentsiokoa behar du izan. Hau da, aurreko nahasketari besteak beste adar pusketak gehitu beharko genizkioke. Egituratzaileak bi bete behar ditu nagusiki. Nahasketari egitura ematea, hau da, barneraino airea iritsiko dela ziurtatzea, eta prozesu biologikoan parte hartzea. Hau dela eta komenigarria da egurraz gain, kimu freskoen atalak, hostoak edo belarra ere egotea. Konposta egiteko ez da komenigarria egituratzailearen zatiak handiegiak izatea. Hau da, 5 zentimetro baino handiagoak izatea. Zati handiagoak erabiltzen direnean, material berdea baino motelago desegiten da. Txirbila edo zerrautsak ez daukate nahikoa egitura, eta ez da komeni bakarrik erabiltzea. Oso garrantzitsua da udal eta mankomunitateek kalitatezko egituratzailea jartzea konposta landu nahi duten herritarren eskura. Inausketa hondakinak txikitutakoan aire librean pilatu. Euripean egon arren, barnekoa ez da inbeste bustiko, eta hezetasun hori onuragarri izango da deskonposatzen hasteko. Ongi ari garela baieztatzen duen adierazle honena, usainik ez egotea da. Usaina eragin lezake, hondakinak egituratzailearekin ondo nahastuta ez egoteak, aireztatzen nahikoa ez izateak, edo egituratzaile egokia ez erabiltzeak. Ondo ari garenean, nahasten dugunean lurrina irtengo da, temperatura hartu duenaren seinale. Eltxorik edo eulirik ez du egon behar. Konpostagailuaren tapa irekitakoan eltxoak ateratzen badira, atal berdea egituratzailearekin estali gabe utzi dugulako da. Neguan, tapatu gabe utzita ere agian ez dugu arazori izango, baina eguraldia berotu ala, hondakinak ondo estalita utzi behar dira. Hezetasunaren neurria jakiteko, hartu ezazu konpost eskukada bat eta eskuarekin estutu. Estutzerakoan eskua busti bai, baina ura erortzen ez bada, hezetasun maila optimoa da. Egituratzailea aire librean dagoenean, hezetasun maila optimoa izateko arazorik ez luke egon behar. Zer egin lehorra badago. Hondakin berde gehiago bota edo ureztatu, baina ureztagailu batekin, eta ez mangerarekin. Egituratzailea bada lehorra dagoena, hau ere busti. Nahasketa ezeegia edo bustiegia badago, material egituratzailea bota beharko dugu eta ondo nahastu aireztatzeko. Ezeegia dagoenean materiala trinkotu eta hondakinak usteldu egiten dira, usain txarra eraginez. Hotzegi badago, aktibitaterik ez dagoenaren seinale. Temperatura baxuegi egotearen arrazoiak hauek izan daitezke.
Hondakin gutxiegi baldin badago, hondakin gehiago bota eta ondo nahastu. Konpostagailua lehorregi baldin badago, ureztatu eta nahastu. Egituratzaile gehiegi edo desegokia erabili badugu, kalitatezko egituratzailea ondo nahastu azpiko materialarekin, eta estalita utzi. Temperatura 65 gradu gainditzen badu, hondakin multzoa hoztu egin behar da. Horretarako hondakinak ondo nahastu behar dira, eta beharrezkoa ikusten bada, ureztatu. Konpostaren lanketa ondo egiten bada eta kalitatezko egituratzailea erabili bada, 4 hilabete nahikoak izango dira konpost freskoa lortzeko. Ez dugu ahaztu behar, etxeko konpostontzietan aldi berean fase ezberdinak aurkituko ditugula. Azpian konposta egina izango dugula, goiko geruzak oraindik deskonposizio fasean dauden bitartean. Fase aktiboa beste konpostagailu batera pasatzea da egokiena, eta barruan geratzen den konposta amaitua ondo nahastu behar da, eta denbora batez ontzen utzi estali gabe. Komunitarioan berriz, fase aktiboak zelda osoa okupatzen du, eta zelda osoaren trasbasea egitea komeni da, ondo aireztatuko dela ziurtatzeko. Auzo konposta egiten denean, konpartimendu edo konpostontzi batera hondakinak botatzeari uzten diogun unetik 4 hilabetera izango dugu prest konposta. Konpostak pikortsua, uniformea eta homogeneoa izan behar du, eta soltea, harro egon behar du. Kolore iluna izan behar du eta oihaneko lur usain gozoa. Nola erabili konposta? Lehendabizi bahetu egin behar da. Deskonposizio geldoko material batzuk bereizi, eta bereizitako horiek konpostontzian sartu behar dira berriro. Konpostak hainbat erabilera dauzka, baratze zaintzan, lorategian zein zuhaitzen ongarri gisa. Bizitzaren ziklo amaigabe honen parte sentitu nahi baduzu eta ingurukoekin harremanak estutu, bizilagunei auzo konposta egiteko proposamena egin diezaiekezu. Auzokoekin batera egin dezakezu konposta, auzoan edo eskolan ontzia jarrita. Eta etxean lur zati txiki bat baldin baduzu, zuk zeuk bakarrik ere egin dezakezu beste inor gabe. Oso erraza da. Eskatu zure udalari konpostontzia eta jarri martxan. Sortzen dugun hondakinen ia erdia organikoa da, eta hau ondo kudeatzea zentzuz jokatzen duen gizarte baten egitekoa.